Angelesek esaneko moduan, bizi dugun egoerak ideia berriak behar ditu. Bestelako moldeak, politikarako beste eredu bat. Alternatibak behar ditu berri honek. Soluzio argiak behar ditu Euskal Herriak. Eta hori xe zuzen ere da Euskal Herria bildu. Soluzioa, irten bidea. Horretarako, ideiak eta gogoa nagusi dira gurean. Ideiak Eta ideia horiek aurrera eramateko pertsonak. Eta pertsona horien artean eta aurrean gure lehendakari gaia. Laura, Mintegi. Laura Mintegi lakarra aurrera Laura. Eskerrik asko guztiei, eta nire aurretik esan duten bezala leku historiko batean gaude. Hemen izan zuen egoitza Eusko Jarlaritzak gerra garaian, eta asko kestakite hori. Gaur Euskal Herria Bilduk bere lendakari gaia aurkeztu nahi du, Euskal autonomia Elkarteko urrengo hauteskundetarako eta arduraz eta ilusioaz neuraganatzen dut erantzukizun hori. Ardura eta ilusioa, zergatik. Ardura, lehenengo eta behin, proiektu honen atzean emakume gizon asko dagoelako. Eta ez bakarrik komunitate bakar batean. Ipar, egoan, mendebalde, ekialdean, biltzen diren soberanistak eta eskertiarrak daude bilduta proiektu honen atzean. Eta hemendik aurrera, pertsona emakume gizon oien guztien ordezkaria izatea suertatuko zait. Beraz, erantzukizuna. Baina batez ere ilusioa. Ilusioa badakigulako garai berri batean gaudela eta badugula aukera inziditzeko herri honen politikan. Badakagu aukera gauzak aldatzeko eta politika beste modu batera egiteko. Beraz, ilusio handia datorkigun garai berri honetan. Ziklo baten amaieran gaude, eta ziklo berri bati eman behar diogu hasiera, Eta herri honek behar du lider, lidergo bat. Euskal Herria bildu badago prest horri eusteko. Badago prest lema eramateko aurrera. Eta demokrazia bat sortzeko. Esan behar dugu gaur egun desagutzen dugu nau zazi demokrazia bat dela. Una pseudodemokrazia Donde todavía tenemos, por delitos de opinión, periodistas y políticos condenados en la cárcel. Una pseudodemocracia democracia donde todavía se, se margina y, se, eh, y no se deja eh, llevar una política adelante. Y hablar y charar a Joana Bye. Jarlaritzara joan nahi dugu, baina ez egoteko. Batzuei presa handia ikusten zaie, jarlaritzara joateko, baina egote, egote utzagatik. Eta beste batzuek ez dute alde egin eta gauza bera egiteko. Lengo lepotik burua, más de lo mismo. Jarlaritzara joan nahi dugu, baina egiteko. Politika berriak esartzeko. Responsabilidad e ilusión... como digo, a partes iguales, en un momento en el que vemos una oportunidad real de cambiar el ritmo de la política de este país. Bildu se presenta a unas elecciones en una democracia que no merece ser llamada democracia, porque ningunea la cultura vasca y, entre otras cosas, mantiene por delitos de opinión a presos, eh, a políticos y a periodistas. Bildu llega a la escena política en un momento de crisis económica, donde los políticos españoles ocultan datos y mienten, y donde algunos políticos vascos acuden a Madrid a, a rendir pleitesía. En estos momentos, plantearse la posibilidad de ejercer el derecho de decisión mundialmente reconocido no es solo un ejercicio político razonable, sino que es un ejercicio de supervivencia para salvarse del naufragio español. Bildu tiene vocación soberanista y de izquierdas, y quiere hacer una política al servicio de las gentes y de los pueblos, y no al servicio de los capitales y los Estados. Solusioac. soluzioak ekarri nahi ditugu herri honetara bi ardatzetan oinarrituta. Lehenik eta behin bakea. Bakea eraiki nahi dugu. Baina bakea ez da bakarrik portizkeriaren ausentzia. Bakea justizia da. Bakea da iritzi guztiak ontzat hartzea. Bakea da erabakiak hartu ahal izatea eta bakea da erabaki hoiek gauzatu ahal izatea. Norbaitek pentsatzen badu bakea dala bakarrik e, etaren ausentzia oker dago oso. Ebazpenez ebazpen eraiki da estatu autoritario bat. Eta bada unea estatu hori edo de, zazi demokrazia hori buelta emateko. Demokrazia eraikitzen hasi behar dugu bakea lortzeko bustitzeko prest daude. Eta beste eragile politikoak interpelatu egingo ditugu galdetzeko ia zer dauden prest egiteko bakearen alde. Behin eta berriz interpelatuko ditugu galdetzeko ia zer egiteko prest dauden bakearen alde. Gu prest gaude. Prest gaude katazkari eusteko eta danetaz hitz egiteko. Prest eukiko gaituzte. Euskal Herritarrek aukera uki behar dute galdekat, galdetuak izateko. Eta erabakitzeko non eta norekin bizi nahi duten. Eta ia segitu nahi duten master izaten beste baten etxean. aukera uki behar dute beraien aita amaren etxea eraikitzeko. Eta etxe horretan ama aitaren hizkuntza bermatzeko. Horretarako hasi beharko dugu ustelduta dagoena zahar berritzen. Demokrazia bera zahar berrituko dugu. Hain zuzen ere, demokrazia ez dala edo demokrazian boteria ez dauka altuen hitz egiten duenak, baizik eta gehiengo zabalagoa daukanak. Eta gehiengo eta gutxiengoen joku horretan ikasi beharko dute askok. Gutxiengoak e, errespetatuta noski. Es la paz y la normalidad de la vida política uno de los ejes en los que ya están trabajando las mujeres y los hombres de Euskal Herria Bildu para implementar una política del respeto, reconocer al que piensa diferente y llevar al ámbito de la política lo que ya de una manera natural se empieza a hacer en la calle. Esta coalición es, sin ir más lejos, un ejemplo de esta política del respeto y del diálogo que queremos implementar en este país. Esta coalición es el primer ejemplo de que los diferentes pueden juntarse, hablar y entenderse. Y para empezar, hay que empezar por reconocerse, reconocerse y hablar y entenderse. Por medio de esta cultura del diálogo queremos sanear una democracia corrompida que pretende, mediante la exclusión, y no hay nada menos democrático que la exclusión, dar rango de normalidad a situaciones distorsionadas. Habrá que poner las bases para que cualquier opción política pueda ser defendida, y no solo eso, pueda ser llevada a cabo en caso de que obtenga el apoyo ciudadano suficiente. Queremos reivindicar el derecho a decidir y que ese derecho no se quede. en una mera declaración de intenciones. Eta bigarrenik, nola ez es sensibilitate soziala. Justizia soziala oinarri eukiko duen gobernu bat nahi dugu. Momentua da galga ipintzeko kapitalismo basatiari. Ezkerraren baloreak ipinen nahi ditugu indarrean. Hau da, aularen babesa, igualitarismoa, elkartasuna. Guisarte igualitario bat. Queremos diseñar una sociedad fundamentada en la justicia social, poniendo el punto de mira en las personas y no en los capitales, gobernando para las ciudadanas y los ciudadanos y no para los especuladores, porque la pobreza limita la libertad de decisión de las personas y de los pueblos. La pobreza resta dignidad y debilita políticamente. La falta de medios disminuye la capacidad de tomar decisiones, y esto es así tanto para las personas como para los pueblos. Tenemos un proyecto político, tenemos el equipo y, sobre todo, tenemos la voluntad política de llevarlo adelante. Eta Plural pluraltasunetik eraman nahi dugu aurrera proiektu hau. Indartzu egiten gaituena, hain zuzen ere hori da, ezberdinen arteko akordioa. Ezkara berdinak, eta ez dugu berdinen gizarte bat nahi. Gizartea plurala da. Eta zenbat eta lehenago onartu hori, are eta harinago jarriko gara akordioen bidean. Ezinbestekoa baita, adostasunerako kultura lantzea. Elkarren aurkaumoko karitzeak horrek ez gara batzainoera. Nor berelekuan, nork berideiekin, baina akorduetara elduz, elkarrizketaren bidez adostuz. En una sociedad como esta, en la, en la que se nos ha querido hacer creer que la multiplicidad significaba variedad, cuando en realidad lo que se nos daba era más de lo mismo una y otra vez, Lo que nosotros reivindicamos es la pluralidad, no la multiplicidad. Donde todos se reconocen y se respetan. Eta hori da, Euskal Gizarteari eskaini nahi dioguna. Herri proiektu bat. Bokazio soberanista. Eskerraren baloreak. Akordioa, elkarrizketa Pate seré guisarte justo agobat lorcheco oridagur el burua ...eta osso solucio argiak ditugu. Ofrecemos a esta sociedad un proyecto de país con vocación soberanista, con valores de izquierda y con voluntad firme de eliminar la injusticia social, con el objetivo de fomentar la autonomía personal y la autonomía colectiva de manera que en un futuro este país pueda ser reconocido en la comunidad internacional. Somos muchas y muchos los que hemos llegado a la conclusión de que por el camino actual no se puede seguir, que esta trayectoria no tiene salida, que el capitalismo empobrece humanamente y económicamente y que hay otras maneras de organizarse en política que se puede hacer de otra manera. Creemos firmemente en ello. Se puede hacer de otra manera. De manera más participativa, más solidaria. Con sistemas horizontales donde todos tengan cabida. Es tiempo de soluciones. Ez dugu agintzen, honezkero egiten ari ez garena, egiten ari gara dagoeneko. Egintzak nahiago ditugu hitzak baino. Ekin nahiago dugu mintzatu ordez. Mañana, Soriones, es gaude Bacarri, Corigustía, Aurir Arámateco, Lana, compartí tu codogu. Ausolana, Escainchendugu. Somos todos los que estamos, pero todavía no estamos todos los soberanistas y de izquierdas. Estamos dispuestos a pretujarnos para hacer sitio y que vengan más. Este es un proyecto en construcción. Este es un proyecto que vamos a hacer entre todos. los que nos sentimos soberanistas y de izquierdas. Por lo tanto, normalización política, derecho a decidir y justicia social. Hauek dira gaur hemen utzi nahi ditugu iru mesu nagusiak. Eskerri eskertu nahi dizkiet kasetariei laguntzeagatik helarazten diendiaren gana, herriaren gana mesu hauek guztiak. Eskerrik asko.